Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera. Iritsi da ostirala, mantalak etxera iritsi da asteburua eta beraz parrandarako ordua. Eta parrandarako aitzakia ezin hobea izango dugu asteburuan Kontxako bandera. Estropaden egunik garrantzitsuenetakoa izango da. Igandean ospatuko da banderaren bigarren jardunaldia. Kontxako banderaren lehenengo jardunaldiak ikuskizun ederra eskaini zigun. Arraun lagunakek emakumezkoetan favorito faktoreari eutsi zion eta Tolosaldekoarekiko 10 segunduko aldearekin abiatuko du bigarren jardunaldia igandean. Gizonetan gauzak parekatuta daude eta Zierbena eta Orio izango dira banderagatik borrokan arituko direnak. Hori dirudi behintzat, baina beti gertatu daiteke sorpresaren bai. Eta estropadak non entzun eta hemen naiz irratian entzun alko dituzue, gure lankideak duela gutxi aritu dira azaltzen euren pronostikoak eta aurrikuspen guztiak. Gaur martxoak 18 eta portuak bibarku, noiz erori da sabaia, ta nola ez naiz ohartu, bizitzak eraman zaitu, zen eraman lekuraino, zerua ez dago argi, zerua ez dago laino, hau alak nahi eta hain zabiltza Goiurik ekaitzengatik eta olatuengatik zioen sorpresarena, baina bestelako gauzak ere gertatu daitezke. Kontxako banderaren egunean adibidez atentatu bat. Tira, ez da dia gertatu, baina egia da. Gaurko egunez, 1958ko irailaren 12an, Francoren aurkako atentatua egin zuten Donostian Kontxako estropadetan. Saiatu ziren behintzat. Franco bere itsasontzian zegoen kirol proba ikusten eta zeneteko hainbat kide akizetik abiatutako hegazkin batekin diktadoreari burura 120 kilo lehergaio jaurtitzear izan ziren. Zenbait minutuz Kontxako badiaren gainean izan zen hegazkina, baina militarrek desbideratzera behartu zuten. Erasotzaileek materiala gorde eta egun berean aieteko jauregia bombardatu nahi izan zuten, baina ekaitza sartu eta ezin izan zuten egin. Parra zein den zehaztu dute akaboegoak, lema berri modernoak, talema zainak lehengoak, hormazarretan esprai beltzeko iritzi sendoak. Dator zertara, diskurso epelen plaga. Urte hartan ikurrina gutxi egongo ziren debekatuta baitzegoen, baina nik ikurrina ipatu nahi dizuet duela 130 urte 1895ko irailaren 12an gaurko egunez, Espainiako agintariek euskeldun batzokila itxi eta lehenengo ikurrina konfiskatu baitzuten. San Leonzio gobernu agintariaren aginduz, lehen batzokiaren zuzendaritza batzordea atxilotu zuten. Baita elkarteko 100 bazkideak prozesatu ere. Handik gutxira, Bizkaitar aldizkaria itxiarazi zuten agintari espainiarrek. Zurrumurren arabera, lehen ikurrina hori 1932 arte Bilboko auzitegian eduki zuten gordeta. Ikurrina hori, petzea bezan berde eta mire jabi, egola bezan garbi eta berdin zuri, ta eskualdun odola, den bezala gori. Eta badakizuen non ikus dezakegun ikurrina bat? Balizarrako akordioaren argazki historikoan.
Gaurko egunez, duela 27 urte, Lizarrako akordioa sinatu zuten 23 alderdi politiko, sindikatu eta herri mugimenduk, irtenbide politiko negoziatua eskatzen duen itun historikoa. 1988ko iraiaren 12 zen, eta Euskal Herriaren agertoki politikoa irauli zuen akordio orkestu zuten. 4 egun beranduago suetena iragarri zuenetak itxaropenari bigarren errail bat zabalduz. Espektatiba berriak zabaldu zituen lehen irudi horrek euskal gizartean. Gerora, 40 erakunderen babesa jasoko zuten Donibane Garazin. Urte asko pasa dira ordutik, eta balorazio asko egon dira. Baina akordioaren eragina neurtzeko testuinguruan jarri behar da. Eta testuingurua izugarria zen. Akordioa sinatu aurreko hilabeteetan, herri honetako sentimenduak eta emozioak gutxitan bezala astindu zituzten gertaerez josita egon ziren. Etak Miguel Angel Blanco hil zuenetik, 1987ko uztailaren 12an, eta egin irratia armaz itxi zirenera, 1988ko uztailaren 15ean, eraso ugari gertatu ziren. Herri Batasuneko Mahai Nazionalaren espetxeratzea, PPko zenbait zinegotziren erailketak, Guardia Zibilak Gaizka Gaztelumendi eta Josemi Bustintza etako militantei Bilboko Adiskidetasun kalean egindako segada, eta gehiago. Abestia proposa entzuten ari gara, bakezaleak horixe nahi baitzuen Lizarran elkartutako jendeak eta begira lotura gaurko egunez jaio baitzen abesti honen sortzailea, Anje Dualde. Fuego taldearekin hasi zen, 15 urte besterik ez zituela, eta 23rekin Errobi sortu zuen, lehen euskal rock taldea. Kolaboratzaile ugari izan ditu Dualdek bere ibilbidean, Akelarre taldearekin esaterako 4 urte zibil zen, berbenaz berbena, eta Akelarreren bidiskotan parte hartu zuen, Gau pasa eta Ari gara izenekoetan. Geroago, Xabier Amuriza bertsolariarekin egindako lanaren emaitza plazaratu zuen 1981an. Xabier Amurizarekin kantari. Bertakoa da entzuten ari garen kanta, baina izue, urtebetetze gehiagore aipatu behar ditugu gaurkoan, adibidez, Hans Zimmer. Hans Zimmer alemaniar musika konposatzaile eta ekoizlea da. Nagusiki zinemarako soinu bandak konposatzen dituena. Birritan irabazi du jatorrizko soinu banda honenaren Oscar saria. 1984ko The Lion King eta 2021ko Dune pelikuletan egindako lanengatik. Baina ospetsuak diren beste asko ere egin ditu Pirates of the Caribbean saia, The Thin Red Line, Gladiator, The Last Samurai, The Dark Knight, Inception eta Interstellar. Zinemaldian ere entzun ditugu bere doinuak, eta nila orduritzen hasi naiz, astebete falta da zinemaldiaren hasierarako. Materialarekin eginda dago, paradisu zineman ikusiko gara, alemaniarrak, grisez jantzita eta zurdinez. Oraindik ez da berandu, samurtasunari toki bat egiteko. Donostiako zinemaldiak zinema jaialdiaren 73. edizio ospatuko du iraiaren 19tik 27ra. Eta Donostiara etorriko diren aktore eta zuzendarietako asko aletu dituzteia da. Esther Garcia eta Jennifer Lawrence Donostia sari duenez gain, Juliette Binoche, Paul Dano, Harris Dickinson, Matt Dillon, Colin Farrell, Denis Lavan, Maria de Madeiros, Ron Perlman, Estela Descargas, eta gehiago. Baina gu euskal ekozpeni begira jarriko gara, aizue, unean unekoak, dagoeneko zinemaldiko izarretako bat hemen daukagu eta oian Amaritoren agende. Bueno, baina ni gaur kafe utxe hartzera etorri naiz, eta gaurko gonbidatua Itziar Fragua aktore eta zuzendaria izango da. Eta artestenikoen agenda ere repasatuko dugu, oiana hemen dagoela baliatuta. Bai, eta Pablo Zurutuzaren lehen aldiak, podcastaren lehen atalantzungo dugu. Marcos Tedinekin ere hitz egingo dugu. Gure Argentinar euskaldunak galdera bat erantzun beharko du. Ze demontretan dabil Milei. Eta LEB, lenguaia esteniko berriak, programaren edizio berria ezagutuko dugu. Gaur hasiko da Agoitzen. Aizue, menua hause eta dagoeneko gu prest hemen zuekin martxan jartzeko. Iraiak 12 ditu gaur eta ostirala da ongietorri guztioi, bigarren kafera, naiz irratian zarete.
Zuekin, jaun Andreok, Oiana Maritorenak enbe, egunon? Egunon. Eta zuekin, Goiuri Ezeiz Arandia, egunon? Egunon, hau da giarretako meina. Zertari Elizaba? Batzo nire lagun baten ume aukinun besotan arratsalde guztieta. Haizu, 5 kilo edo pixatuko dituta, ja, guain mina daukat. Gera agujeta dituk, atzo aspaldiko partez frontenixen jokatzera joan, eta... Beretan? Gerritako mina, bai, gero kontatuko izuet, maite dutean. Oskirala. Ba, izu izketan ari zaizuena Uinigo Asensio Lurbide, gaur bigarren kafeak 1024 du, goizak 10 eta 18 iraiak 12, gu 3 urrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko asmotan. Ongi etorri guztioi, bigarren kafean zarete, naiz irratian. Ba, hemen txegoitzeko 10 eta 19 minutu, eta bagoaz, nola baite gaurkoa abiatzera ere. Bil, zalantzan, ze musikarekin abiatu nahi dugun, baina uste dut, badakidala nondik nahi dudan. Zuk proposamenen badaukazu, Oiana? Nik? Ez, baina bakizu ze proposamen daukan, maite dutarekin gaur Goiuri astia. Ai, zer da proposamen ona? Proposamena da, zuk ezaukazulako maite dut. Hoixe. Hau da, persona lotxagabiagi. Baina, zi. Pare ba minutu maizki dazu. Jarri bat bani jarri dute txatean. Ah! Jo, barkatu baina, ja beste giro batetik gari nintzen, eh? Bale, jarri. Igual ez da oso ostiraleko kantua, baina... Zenil taldeak atera du bere lan berria, aurrerapen kantuak entzuten ibili gara, eta hementxe galtzen dugun arte. Oso kantu ederra, disko ederra ere, atzo goiti berantzun nuen, Bandcamp plataforman, ze nilen disko berria ez da Spotifyn izango, eta Spotify plataformari boikota egiten diren taldeen zerrendan, ba bestea, nola baite Gazako genozidioa babestu eta finantzatzen duen plataformatik ies egiteko apostu horretan, ba talde bat gehiago duintasunaren apostu gogor horretan. Ze ez da erresa, Spotifyen lortutako konkista txiki hoiei uko egitea, baina egin diote eta beste hainbat plataformetan, Tidalen ere topa itzakezue, Kobuzen, eta beste guztietan esango nuke, baina Bandcamp bada, sortzaileentzat eta batez ere txikiagoentzat oso espazio egokia. Behar bada izan da, behar bada ez gara konturatu ta orain Orduan Goiuri zu abiatuko zara, maite dutekin. Ni abiatuko naiz. Gero nik egingo, venga, gaur bestaldera egingo dugu, Oiana. Eskerrik asko. Ez asko. Ni abiatuko naiz. Kontua da, nik badaukadala, ez dakit nola deituko diogun, gatazka bat, baina nik neure buruari sortu dio dana, Artzai Andre jantziarekin. Ah? Bai, asko gustatzen zaizkit, ez zaukat nik arazorik hau da ez ditut gorrotatzen edo dana dalakoa, are gehiago, iruditzen zait, nik uste dut, gu guztiok oso guapo gaudela jantzita, Artzai eta Artzai Andrez, eta Santo Tomasetan adibidez, edo hemen egu berrietan, eta iruditzen zait zoragarria. Kontua da, nik nire jantzia erosi nuela duela urte asko, nire gurasok erasi zidaten, eta jada banuela beharra jantzi berri bat erostekoa. Eta zer gertatu zait azkeneko 2 urtetan iritsi dela abendua, eta berriro urte guztia edukiarren iritsi naizela abendura jantzirik gabe. Hau da, naizelako joan erostera. Eta nire kuadriakoak neuzkan ja sututa, ze beti iristen da eguna eta galdetzen dute gaur, jantziko zerarete Artzai Andrez? Eta denek esaten dute bai, eta nik esaten dut ez dut denborarik izan erosteko.
Eta esaten diate, 365 egunetan ez duzu denborarik izan jantzia erosteko, hori ikertatu zait azkeneko 2 urtetan. Eta zer egin nuen atzo, Inigo eta Oiana? Ze uste duzu egin nuela atzo? Jantzia erosi. Osondo. Benetan? Atzo erosi nuen jantzia. Eta aitortu behar dizuet, ez dela izan, jada presak eta motibatuta, edo ez dakit, konpromisoagetik, baizik eta ezkontza bat dudalako. Eta dantzatu behar duzu? Ez du dantzatu behar. Baina ezkontza horretan, gonbidatu guztiok joan behar dugu jantzi horrekin jantzita. Bai? Esan dute, guk euskal jaia egin nahi dugu, gure ezkontza ez da izango horrela dotore, jatetxe, luxuzko batean edo Donostiko Maria Cristina hotelean eta joan behartzalete denak galaz jantzita, ez? Nafarroko herri txiki batean izango da, herri bazkaria egingo dugu, eta etorriko zarete guztio jantzita, euskal jantziekin. Eta orduan, nola ezkontza hori daukadan, atzo junitzen, traje erostera, eta ja badaukat. Osondo. Hau nire maite duta, ja badaukadala jantzia, hori lehenengoa, eta ze ondo hartatu ninduten lesakako katxagorri dendan. Ara joan nintzen. Erdara joan zinen. Ze, badakit oso jantzi politiak dauzkatela, eta ze esperientzia ona izan zen, eta hori ere maite duta. Uste dut, horren atziango juri badagoela, beste kontu bat, eta da pixkat adina. Opa! Antolatze hori, aurrikuspen ez txukun aritze hori. Adinarekin gora joan ala gertatzen da. Bueno, nik horrelako gozak egiten ditudanean, eraitak esatit, zartzen ari zea. Batzu zartuta ere, ondo ezen. Baina, bueno. Hemen labankadak airean da biltza, Esan, eske, ikusiko bazen uten ere, orain arte erabili dudan jantzia, dela nere gurasoek 12 urte nituenean erosi zidatena, gonak, lehen... Bueno, bai, hori kuleroak, gonaren luzera, kuleroen luzeraren parekoa. Eta orduan, noski, alkandora ere zinitxi, gizue, men kroketak aipatzen ditugu askotan, eta kroketazko jaten ditugu, eta gero zer gertatzen da, alkandora izteko zaila dela. Baina, bueno, badaukadala jantzia, bikote, ze pozina hone. Zerbait egin duzu, neurtu alduzu, bide horretan zenbat lagun. Nere maite duta, justu, atzo idatzi zidan lagun batek, ez da oso garai, ona pasatzen ari, gora beratxu xamar, eta behartzuela pixkat bere herritik atera, eta Tolosar horbiltzen bazen bera, frontenixan jokatuko genuen. Umea ere engantzatu zuela, lortu zuela umea zeinduko zuen pertsona, eta behartzuela pixkate aireatu, eta bale, esan nion, baina nik raketarik ez daukat, ez da egitazkeneko ez noiz jokatu duen frontenixen, da nik baditut bi, eta oso ondo, venga. Joan ginen, topatu genuen frontoia, eta hasi ginen, eta, ondo, pelote ban, eta etorri ziren bi gazte, takit, 16 urte izango zituzten, eta han frontoiaren atzekaldean jarri ziren, badakizu ez, frontoia libre ez dagoenean, hor txokoan behintzat, eta esan nion, esango gure kontra jokatzeko, da behintzat, fiskatola, eta ikusten lagunak etzula bere burua hola oso frontenis jokalari trebe modura ikusten, baino, zergatik, ez, bega. Eta antxibili ginen, irabazi egin genien bi partidetan. Eta, arro egin genuen martxa, baina nik atzo gauean etxerako bidean aritu nuen gerriak pixkat, epa. Eta konturatu nintzen, ze salperra den gorputza, zenik ordu asko pasatzen ditut kirola egiten, baina piragoa baten barruan, eta batean frontenixian, hainbeste makurtu txapaberako pelota hoietara, eta aurrera tatzera, eta aspaldi hemendik giro hauetan ibili gabe, eta baina horitu nuen da, graziaz puntua deman zidan, batez ere hori, ane lagunak frontenixian pixkat buru askatu bali mazuen ere, gustore ibili ginela, eta bigazte hauek ere, jatorraskoak ziren, eta antxibili ginen da, bai. Aitak esango izu, zartzen, horrere, Hor zalantzarik gabe, hor zalantzarik gabe. Hala ere, nik esango dizut, zer den, ziklismoa egiten nuenean, eta urteko 330 egunetan entrenatzen nuenean, futbolean jokatzera joan lagunekin udaran temporada bukatu zen hortan edo, eta hor baina agujeta hondiagoak ez ditut inoiz izan. Eta gazte askoan nintzen urduan, baina bada zerbait gorputzean lantzen ez den ataloiekin, gero katakrak egiten duena. Gero edan duzu ura azukrarekin eta gauzari? Ez, ondo nago. Pentsatu den, oera joaterakoan yoga pixka bat egingo dutze, eskatu la postura atzuk, pixkat bizkar, bizkarra rajatzeko eta barda. Firitxin zen lotara, eta yoga egingo du, rustuk zenik ez. Eta gaurgo izan jeiki nahiz eta ondo nago. Beste kafetxo bat hartuko nuke gustora, baina beste ondo nago. Eta telesaien bat ikusi zenuen atzo? Ez, irakurtzen ari naiz.
Zer irakurtzen ari zara, jakin baditeke? Kurioso. Lenguan kontatu nuen ez nahi Ai, honekin txaposo izan ez, entzuleok, vale, behin ez, liburu bat ez, ez. irakurriko dut nik eta hemen Baina, kiston uste kaka. dut mikroz kanpo. Kanpo? Bai. Bai, Boris Vianen La espuma de los días izena du. Ez dakitze liburu irakurtzen ari zaren. Gezurtera utxazara. Jakeko dezu? Bueno, eta zer... Bai, Boris Vianen La espuma Ba, de los gustora ari días. zara. Gustora ari naiz. Oso ondo. Egia da, iristen naizela oso berandu etxera normalean, eta orduan, 15 orri irakurtzen baditut asko, baina banoa pixkanaka, eta topatuko ditut irakurtzeko Tarteak. espazio pixkate energetikoagoak, alegia, hain nekatuta ez nagoen tarteak. 15 horri elde ondo dago. Badakizu zer den 75 gogorra. Ez? 75 gogorra da, ez dakit nork patentatu zuen, baino da pixka bat zure ohiturak eta hobetzeko proiektu bat. 75 egunetan egin behar dituzu 5 gauzatxo. Aha. Uste dut da 75 egunetan egin behar duzu kirola ordu erdi egunero, edan behar dituzu 2 litro ur egunero, eta 10 horri irakurri behar dituzu. Bai? Bai, Egunean. edo zer liburu, zuk aukeratzen duzuna, baina 10 horri irakurri behar dira. Eta orduan, 75 egunez jarraian, 10 horri irakurtzen balin badituzu, ja, uste dut zientifikoki, bai garunean, eta bai hizkuntza aldetik eta, hobekuntza handiak omen daude, eta 10 horri esaten du proiektu horrek. 75 bider 10. Eta zu 15 irakurtzen ari zara. Bai, kontua da, uste dut, bai, akaso ohitu behar dudala, sasoia berreskuratu behar dudala. Garai batean asko irakurri zalea izan naiz, eta nire buruan badaude, nik gainera egiten nuen, hau pixkate autoesplotatibo edo kapitalista da, baina nik markatzen nuen liburu bat irakurtzerakoan, ze abieduran irakurtzen ari nintzen liburu hori. Nire kalkulak egiten dituen. Bueno, ez dakit. kirolarekin egiten dena, ez? Kilometro bat ze abiaduran egin behar dut. Horrelako zerbait, gutxu gara beran, liburuaren, letraren eta espazioaren ara, 35 edo 70 horri alde tartean. Zegoen gara bat oso azkari irakurtzen nuena, eta gero gau pasak egiten dituen irakurtzen, eta horrelako gauzak, eta gero, urtetan oso gutxi irakurri dut. Oso gutxi irakurri ditut literatura liburuak. Hori da. Zegu, hemen lana egiteko irratian irakurri behar dugu. Bai, eta artikulak irakurtzen ditut, eta Hori poesia da. asko irakurtzen dut, eta baina, bai, horrela literatura edo saiakera liburu bat horrela goitik bera irakurtzea, irakurri ditut, baina ez asko. Eta orduan orain ere ohiturak dira, pixet, 15 horri irakurrita iruditzen zaiten naizela liburuan murgildu. Eta egia da bestalde nire irakurtzeko zaletasunak edo, bai eskatzen didala pixkat luzeago aritzea. 10 horri alde egunean egiten zait pixkat konzentrazioa hitzetara eramaterako ateratzea goizegi. Baita niri ere, ados nago, baina... Ez dut, 30, 40 horri alde irakurtzea hori dela gauza txukun bat, niretzat. Baina, 10 irakurtzen ari zara, eta 10, 0 baino. 0 baino gehiago da, bai. Baina hori, harrapatuko banu igual eguneko momentu bat lasaixegoa, atzo egin dituen 17 gautzen artean, igual erresago hariko nintzatekela, hori da puntua. Usiko dugu. Aizuta, hau esaten ariaren bitartean, oian Maritorrenak bere maitu dut oraindik ez du kontatu. Eske, oian Maritorrenak esan du gaur agian hauek hasten balin badira izketan liburua dela, eta ez dela agian ez dut nire maite duta kontatuko, eta liburatuko naiz, eta listo, eta aztu egingo dira, baina ez, guk oianaren maite duta entzun nahi dugu. Bai, seguru. Bueno, egia esan ez neukan, baina zurea entzun ondoren goiuri, aurten nere betiko musika irakasleak oparitu dit lagun berezi batentzat bere amak egindako baserritar tragia polit-polita. Ez, bere amak ez barkatu, bere amaren lagun batek. Eta erabili dituen oialetako batzuk dira, nere irakasle honen amaren izarak edo etxeko leioetan zituen kortinak. Eta oso politia da, eta apenas eskatu diot niretzat ere eagin otezaken berako pari bezala indit beste pertsona batentzat, baina oso puntualki iten omen ditu, eta orduan, ezin dit neri ere beste batekin, baina horitu zitzadan, oparirik politxena, pertsonalena, goxuena, eta esan dezunean gogoratu naiz, eta bai, eta aukiko dugu, trajetxe berri bat. Ai, eske, eta gaina ze dotore mundu guztia jantziakin, ez? Bai, eta gainera koloreak eta guztiz ezberdinak, eta bai, oso politia. Eta nik ikusten ditu danean dendetan abarka txikiak. Bai. Ume txikientzako... Barkatu goiuri, nik esango duzu nauztia zu. Zer? Zuk ikusi dituzu abarka txikiak, eta ez du, ikusi zen balita abarka txikiak, eta txikiak, eta ikusi zen patxola da, ez da posible.
Aizu, oso ondo eta zaizu, Ondo zauz zaitue. Bai, esan bai, begira. Oso ondo, inigo sekzio berri bat sortu beharko dugu bigarren kafean, imitazioak deitzen dena. Aizu, lehenguan beste sekzio berri baten, gure buruak beti daude horrela entzuleok. Guk ikusten dugu norbait izketan taberna batean, zedu, pertsona honek badaki asko ni buruz eta hauts polita dauka, akaso kolaboratzaile. Edo lagun batekin zaude eta aurkezten dizu, pertsona hau da doktorea Elkarrezketa iteko. neuro ez dakiz Bai. larara batean, eta entrevista baterako zoragarri, edo, hortik aurrera gero, edo entrevistatu bat dator, eta pentsatzen dugu gure artean entzuleok. Hemen, mamia dago, hemendik atera ezakegu kolaboratzaile bat etorrela. Lengoan, Goiurik ekarri zituen, aurreko asteazkenean Pablo Zurutuzarekin ginen. Eran egun. Zer egin nuenik? Zuk ekarri zenituen notizia optimistak, baikorrak. Barrenak... Zaila izango zen aurkitzia? Barrenak goxatzeko albisteak. Bueno, ez dakit. Bai, bagia da, ohituta gaudela albiste txarrak eta ilunak eta entzutera, baino ekarri nik egin nuen zerrenda bat, pixka bat, denok alaitzeko, albiste... Barrenak goxatzeko albisteak, eta zauden gauza oso politak. Oso politak, baino, Pablo eta biok sentitu genuen, zegoela pixkat beste irakurketatxo bat berri batzuekin, eta Goiurik esan zigun pixka boikotatzen genuela guta. Karo, pentsatu, Pablo Zurutuz eta biok kantu tristeak egiten jaioak oiana, pentsatu genuen, hau hemen, eta hartu nuen gitarra eta ziginen Goiuriren notizikin kantu triste bat egiten. Benetan. Eta funtzionatzen zigun oso ondo. Hemen sekzio bat, tarteka Goiurik ekarri notizia baikor batzuk, eta Pablo eta biok kantu tristeak egiten notizia baikor hoiekin. A ber, ni pixka eta zerretu egin nintzen, ez da nola boikoteatu ninduten. Ni kontatu nuen adibidez. Bazegoela untxi bat, badagoela untxi espezie bat, pentsatzen zana, duela 150 urte desagertu egin zala. Eta han non agertu dan, berriro topatu duten, eta argazkiak egin dizkieten. Eta orduan bizirik dago espezie hori, estingitu gabe, eta oso eta orduan top 25 bat. Eta orduan, karazan, top, omen dago zerrenda bat, 25 bilatuenak, edo deiturikoa, direla, espeziak, zientzialariek ez dakitenak desagertuta dauden edo ez, horiek topatzea dela helburua, ez? 25eko zerrenda, eta untxi hau zegoen 25eko horretan. Eta Pablo hasi zen, zepena 26garrena, ez dira bere bilasiko, 26garren bat egongo da hor zerrendatik kanpo geratu dana, eta orduan zer egingo dugu horrekin, eske ezin da horrekin. Berriz egingo du, beste sortu ingo du, berriz. Eta nik pentsatu nuen, baina, kontatu nuen, Brasilen, aurten, nola da, erredan eremua Amazonian, pasaden urtean, baina, 175 txikiagoa dela. Orduan, Pablo, noski, baina hor albistea da, lehen urtean asko errezela, eta orduan aurten. Eta nik nahi nuena zen nire zerrenda, albiste politian zerrenda. Eta ezin izan zenuen. Eta gaur ere badirudi, Aurregoan ezken nuen egin. Kontatu nituen, nire albisteak, eta entzulei gustatu zitzaien. Zitzaien gustatu Inegori eta Pablori, edo ez dakitza gertatu zen. Pablo Zurutuza, hau da bakarrik, hola, zatitxo bat, hola baite, zu xaxatzeko. Zer pentsatuko du, 26garrenak, Zelo txagabea. zerrendatik kanpo, hori dan litekeena, izara joa dago, erabat atxekabetuta, ez da untxia bezain, izango orain ezaguna. Eta horrelako kontuak egin ditzakegu. Eta egia da, ideia bezala gustatu zitzaidala, pixka eta morroa sentitzen dudala nire albisteak. Nola zen bestea, errezirela 163 gutxiago. 165 gutxiago errezela Amazonia, Brasilian Amazonia gutxiago erre dela. Eskerrak. Bueno, besterik gabe jarraituko dugu. Bueno, egingo dugu sekzio hau, Pablo etortzen danean, eta... Batez ere gitarra desafinauta dagoelako, eta ez dutelago hasi nahi oraintxe afinatzen, baina badakit lagun musikariren bati belarritatiko dola dario oraintxe. Bueno, lasai, esan didate, Legorretako ambulategian, bigarren kafean zuten ari direla, eta norbait
belarrietatik odoletan ari balin bada joateko bertara eta hartatuko dute. Aizue aurrera egin behar dugu eta gure gorko lehen gonbidatu aurkeztu behar dizugu. Kafe hutsa tartean murgildu behar dugu, Oiana Maritorena beren laguntzaz. Beraz, entzuleok goizeko 10 eta 37 barkatu txata. Ez dugula txata begiratu, Gorkak esan du hemen, a ber. Altzaiak erosi behar dituela mudantza dator bizitza berria. Azken aldian albiste honak, pozen gara, Etxe Gorka. zaldatu edo herri zaldatu? Auskalo. Las dos tumbas ari naiz ikusten. Hori Julene komentatu zuen. Nik ezagutzen ditut antropologiako proiektu batzuk oso interesgarriak, gitarra, zeona, urdina. Bueno, esan dakoa, bagoazela aurrera, Gorka Santesteban, besarka da bat hemendik. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. מפליאה ומאיירת חיי בכל עת. Itziar Fragua, Bilbo, aktore eta zuzendaria. Itziarrek bere ikasketak arteetara bideratu zituen, eta ez arte eszenikoetara bakarrik. Izan ere, Juan de Antxieta eskolan arte dramatikoko diplomatura lortzeaz gain, Euskal Herriko Unibertsitatean arte ederretan ere diplomatu zen. תן אהבה בלי תנאים בלי תנאים. So far. Horrez gain, gaur egun interprete bati eskatzen zaion osotasun hori edo duela esan genezake. Arlo askotan trebatu baita, kantuan, idazketan, dantzan, klaunean, mugimenduan, katakali artean, hau guztia hemen naiz nazioartean burutu du. Zineman eta telebistan ere aritu da, baina batez ere bere ibilbidea oholtzara bideratu du 2000 urteaz geroztik. Horrela, Txalo konpainiarekin lan egin du, Bilboko Abao opera ikuskizunetan, eta batez ere, Markeline konpainiarekin lan asko egindakoa da. Terapia, La Isla Desconocida, La Vuelta al Mundo en 80 cajas, Maquinista, Zuzum, Andante, Crusoe, Euria, Chef Natur, Sike, Gambara, Artilusio eta urriaren 19an estreinatuko duten Zapo Zepon ere egongo da. ביקשתי לתת לך לאיבוד, האם אתרסק ואתפזר לאנחות, לא כך ביקום ממשיך להיות, בדרך ארוכה מתישה וקסומה ולאן, אינני מקבלת אותה, אולי חשבתי קצת יותר מדי, עליי לעשות את דרכי, שכחתי כמעט, אני סתם מהלכת על פני אדם. Bere konpainia propioa ere sortu du, La Enana Naranja eta Laresitens kolektiboan ere badabil. Bertan hainbat dira parte hartutako lanak, Lolo, Encargo 215, Bracala, Metidas en Harina, Inmundo Doblador de Barrotes, Kontu kantari bi, mendian ibiltari, ximurren artean kontu kantari bera, hauetariko askotan, objektuen manipulazioa erabili dute antzerki tresna gisa. Goitibera konpainiaren azken lanetako baten zuzendari ere izan da, Eraitsi SL. Kale ikuskizuna da, joko eta leku publikoen arteko harremanari buruz hitz egiten duena. Eta guk honetaz, eta gehiagori buruz hitz egingo dugu gaur berarekin, pantailaren bestaldean baitugu dagoeneko. Ongi etorri bigarren kafeko kafe hutxera, Itziar, Fragua, hortxe zaude, ezta? Bai, egunon. Egunon. Itziar, galdera bat egingo dizute nik, Oiana Maritorena genbek egiten ez duen galdera bakarra izaten da, eta normalean Goiuri Ezeizak egiten duen galdera, baina Goiuri Ezeiza beste lan batzutan daukago oraintxe, eta geroxiago gurekin egongo da. Egingo duzuzuk Goiuri? Venga, zuk egin galdera. Nire lana lapurtzen? Ikusi zaitugu lan garrantzitsua gotan ari zinen, eta ez dugu nahi izan hori oztopatu. Bueno, bale, hau oso garrantzitsua da. Itziar, nik bi galdera egingo dizkizut eta zuk aukeratu behar duzu bietako zein erantzun. Ados. Lehenengo galdera da. Etorriko balitz orain, zinema zuzendari bat eta esango balu, zure bizitzari buruzko pelikula bat egingo dut, baina ezin dugu kontatu jaio zinenetik orain artekoa. Kontatuko dugu soilik etapa zehatz bat. Ze etapa aukeratuko zenuke, hori da galdera bat, eta beste galdera da, agian zailagoa, da ea nola irudikatzen duzun, nola gustatuko litzaizuken izatea zure hileta. Wow.
Ehe, ez dakit, zaila da, lehenengoa erantzungo nuke. Vale, ados. Eta, ze etapa aukeratuko zenuke horrela pelikula batean ikusteko? Nik uste dut, bagian oraingo momentua. Hauek dira gehien gustatzen zaizkidan erantzunak. Ze horrek esan nahi du, oraingo momentua polita izaten ari dela, edo behintzat kontatzeko asko dagoela, une honetan. Horregatik batez be, gauza pilo kotatzeko daudelako. Bizitza osoa. Apuntatuko dugu, segulako zerrenda egiten ari gara, jendearen ustezko pelikula eta ustezko hileta hauekin, eta gero zekigu oso ondo zer egingo dugu erantzun hauekin, baina zerbait egingo dugu ziur. Eta hau izan da, izotza usteko esaten dena, ez? Romper el hielo azelena ez esaten dena, eta orain ja, nola galdera zaiak egin ditugun, orain errexak. Galdera errexagoak. Bueno, Itziar, nik aipatu dut zu arte munduan, ez? Asko ibilizarela arte ederrak ikasi zenituen, eta aldi berean arte dramatikoa ere ikasi duzu. Betidanik izan duzu artea hurbil txikitatik, edo nola sentitu izan duzu edo bizi izan duzu artearekiko harremana? Egia esan, oroitzen naizen momentutik, txikitatik, oso txikitatik, eskolatik, beti egin dut antzerkia eskolan zeuden tailerretan, eta gero institutoan egin nuen antzerkiko tailerrak, eta gero ja unibertsitatera pasatu nintzenean, eskolara apuntatu nintzen, eta bi gauzak aldi berean egiten dituen, bai unibertsitatean ikasi eta antzerki eskolan ikasi. Pasaden astean hemen eduki genuen Xabier Agirre eta bera kontatu zigun, berari ere antzerkia txikitatik gustatu izan zaiola, eta amari esan zionean, antzerkian jarraitu nahi zuela eta aktore izan nahi zuela, amak esan ziola, oso ondo iruditzen zait, baina nondik biziko zara? Zuk ze jarrera eduki duzu etxean hain txikitatik gustatu izan zaizunean, arte ederrak eta hainbeste gustatuta, etxean aipatuta zer esaten zizuten? Egia esan, suerte handia izan dudala alde horretatik, nire amak beti nerekin egon da, historio honekin, eta beti esan dit, ondo iruditzen zitzaiola, oso gauza normala izan da, berarentzat, eta, bera da nire fan onena. Ze polilla. Gurasoak, ze garrantzia. Bai. Eta babesura sentitzea. Nik galdetu nahi nizun pixka bat, Markelinen urte asko daramazu bertako lan askotan parte hartuz, bertan egiten den lana ere oso berezia da, ez? Nik uste dut, badaukala bere hizkuntza edo lenguaia propioa, askotan objektuak manipulatuz, txotxongiloak, mutuak. Konta iguzu pixka bat ze harreman duzu Markelinerekin eta nola lan egin ohi duzuen? Hori, ni hasi nintzen oso gazte, 23 urterekin, hasi nintzen ordezkaritza bat egiteko, eta geroan geratu nintzen, eta daramat, 23 urte. Bizitza erdia beraiekin. Eta interesgarria da beraiekin lan egitea, batez be lana dugulako, niretzat suertea da, edukitzea estruktura edo talde bat non produkzioak egiten direla eta gero antzeslanak egiten direla eta hori daukagula lana alde batetik ez dakit nola esan. Askotan kostatzen dena da gero boloak lortzea eta egunerokotasun bat edukitzea edo nola esaten da, estabilitate bat edukitzea lan honetan. Eta alde horretatik, Markelinek hori ematen zidan. Gero bestalde, beti gustatu zait nola egiten zen lana. Hau da, adibidez, beti hasten dira laborategiak egiten. Eta denbora ematen zaio antzeslan bakoitzari. Gaur egun produkzioak nire ustez oso azkar dijoaz. Hau da, 2 hilabetetan egiten dira antzeslanak. Beraiek denbora gehiago ematen diote agian urte osoak. Eta hau da, hasten da hori laborategi bat egiten, bai materialekin edo gorputza lanarekin, jolasten, batez be jolasten. Eta gero, ateratzen den materialarekin, material guzti horrekin, istorio bat egiten da. Eta gero, azken hilabetetan, jartzen zaio bai argiztapena,
edo beste gauza guztiak. Orduan dira, ez bakarrik lan luzeak, eta gero alde horretatik zu gauza pilo ikasi dezakezu eta gauza pilo eman dezakezu antzeslan bakoitzari. Ta zuk adibidez sortzen duzunean edo tokatu zaizu ez, aipatu dugu Eraitsi SL Goitiberarekin egin duzula lan hau eta zu izan zara zuzendari, zuk zuzendaritza postu hori hartzen duzunean ere saiatzen zara horrelako prozesua garatzen zure lantaldearekin, pixka bat jokutik, denbora hartuz, ikertuz, sortzeko tarte hori hartzeko joera edo aukera, batzuetan agian aukerarik ere ez dago, azpiegiturak, ekonomikoki, ere, gauza asko hon daitezke ez? Hori da, baina kasu honetan konkretuki, lortu izan dugu modu berean lan egitea. Hasieran ikerketa batzuk egin ondoren ateratzen zen materiala, gero oholtzan jartzea. Hau da, materialekin dinot, konoekin, ez dakit ezagutzen den Eraitziren lana, baina antzeslan honetan, konoekin landu genuen. Eta jolastu genuen pilo. Gero gainera, beraiek beste ikerketa bat egiten zuten, baina hau da ja, dakit nola izan, sakonagoa, herrietan juten ziren, grabaketak egitera, konoak usten herri plazatan, eta gero hartzen zituzten kamerak, eta ikusten zuten zer gertatu zen. Hori usterakoan plaza bakoitzean. Hau da, ikusten zen nola jendeak aldatzen zituzten formak konoekin, beraiek jakin gabe. Eta hori oso interesgarria izan zen. Eta hori hartuta, gero guk erabili genuen bebai gure antzeslanerako. Eta modu berean eduki dugu denbora jolasteko horrekin eta gero ja pertsonaiak egiteko, istorioa egiteko, iaia modu berean. Ze ondo, eta konta iguzu pixka bat nola abiatu zen proiektu hau edo zer kontatu nahi zenuten hasieran edo nola iritsi zitzaizun zure proposamen bat izan zen, Goitibera jarri zen zurekin harremanetan lan hau burutzeko edo nola izan zen hori? Beraiek jarri ziren harremanetan nigaz, gainera kurioso izan zen, zeren esan zidatenean ni aurdun nengoen, eta ez genekien izan algenuen ala ez, nik esan nien, jakin dezazuela, ni aurdun nagoela, eta ez dakit egutegiaren aldetik izan alko dugun edo ez, eta beraiek izan zidaten naiz eta aurdun egon, egingo dugu aurrera joango gara, eta lortuko dugu egitea naiz eta horrela egon da. Gero, hau esan da, beraiek nahi zutela nik zuzentzea, beraiek esan zidaten idei batzuk, eta zigenuen bilera batzuk egiten, ez dakit, segurazki ezagutzen duzuen termino hau, lluvia de ideas egiten, edo lako hori, eta hortik abiatuta, aurrera egin genuen ja beste lan guztiak ikerketak konoekin, beraiek arkitekto batekin egin jarri ziren kontaktuan, eta berarekin baita ere plazaren ideiak hartzen, kaleko lekuak eta materialen kontuak hartuta, hortik abiatuta, guztion ideiak hartzen pixkat, gero forma eman genio, eta aurrera egin genuen. Aizu Itziar, horrelako lluvia de ideas aipatu duzu ez, ideien zaparra da honetan, zer izaten da zailagoa? Ideiak sortzea edo ideiak baztertzea? Ideiak baztertzea. Ideiak sortzea nire ustez oso erraza da. Gure munduan behintzat. Sortzaileen munduan behintzat. Nik galdetu nahi nizun zuk atera duzulako gaia eta nik uste dut nik ere esan inbar dudala, ez nire ama izan naiz, duela gutxi, eta galdetu nahi nizun, aipatu duzu Goitiberari esan zenionean, ea lan honekin jarraitu ote zitekeen, ez? Aurduntzen delako, niri ere antzeko egoera gertatu zitzaidan, aktore lanetan enbilelako justu aurdun geratu nintzenean, eta ez dakit oraindik gai hau nola ikusten duzun, kosta iten zaigu aktore hoi, amatasunaren erabakia eragina izan dezakelako agian lana ez eukitzeak, beldurra ematen digu, nik onartu behar dut oso jarrera ona edo eskuzabala jaso dudala, eta hori eskertu diot konpainiari, baina ez dakit zalantza hori edo beldur hori banuen, orduan ez dakitzuk ere hori izan duzun? Bai. Gainera, kasu honetan, ja nire begarren semea zen. Eta, pizkat, hobeagoa izan da. Lehenengoan, bai, izan zen beldurra, hasieratik zen zelako gainera nire lehenengo aldia geldirik eratuko nintzela. Eta nik nire matzan bizitza osoa lan egiten, baina ezaten dudanean bizitza osoa, da beti. Eta orduan geratzerakoan,
jarraitu nuen lan eginten, baina momentu batean, adibidez, markelinerekin oso lan fisikoa da, eta hori, gorputzarekin momentu batean ja ezin nuen gehiago lan egin, eta orduan gelditu behar izan nuen. Eta momentu gogorra izan zen, hori, niretzat hasieran arraroa zelako, gero hori beldur hori nola bueltatu, ez dakizun gauza pilo daukazulako bizitzan, baina gero bigarren kasu honetan, adibidez, beraiekin, asko zerrazagoa izan da. Ja bizitzan zehar esperientzia, ja asko hobeto izan da. Eta, bueno, jarraitzen du, daukadan lagunak eta hori nik uste dut gure kasuan handicap bat dela. Hobetu dira gauzak, baina ondino falta zaigu uste dut. Bai, eskerrik asko partekatzeagatik. Oh, comfort me, brother. Something's heavy on my mind. Now I sit and wonder why it is that I can't find. Aipatu dut Itziar,zuk formakuntza oso handia duzula, ez? Bai kantuan, bai antzerki mota batean, dantzan, bestean. Horri garrantzia handia ematen diozu, nik uste dut horrek ere lagundu dizula, seguraski, adibidez Markelineren lana, ez? Aipatu duzu oso fisikoa zela momentu batean, beste batzuetan agian testuarekin, beste batzuetan musikarekin, txotxongillo, objektuen manipulazioa. Nola sortzen duzu hori edo nola trebatu zara horretan guztian? Kurtso pilo egiten, eta bestalde, eske Markelinerekin hori esan dudana lehen, denbora daukagunez antzeslanak egiteko, gero dakmo entrenamendu mota bat, eta entrenamendu horietan, edo jolas horietan, edo ikerketa horietan, laborategi momentu horietan, gauza pilo sortzen dira. Hau da, jolasten dugula bai gorputzarekin, bai objektuekin, ahotsarekin, gauza guztiekin. Eta hori bai oso interesgarrian da. Naiz eta gero ez erabili, gauza guzti horiek. Eta gero bestaldi hori izan dudanak kurtso pilo egiten. Eta baita ere, egia da, orain oroitu naizela, antzerki asko ikusten. Ni pilo ikusten dut, pizkat friki naiz. Bai, pilo gustatzen zait ikustea. Eta daramatzat urte pilo, baina ondino pilo gustatzen zait ikustea. Eta hortik bai uste dut pilo ikasten dela. Hori da nere buruan ohikoagoa dena. Aurrekoan aktore bati entzun nion, bera telesaietako aktorea da, eta berak ez dituela telesaiak ikusten, eta pentsatu nuen, hau oso raro egiten zait, ez? Zuk telesaietan lan egiten duzu, eta ez duzu inoiz telesaiek ikusten. Niretzat, Itziarrak aipatzen zuna, frikia baino, hori da, zentzuzkoa, ez? Antzerki asko ikustea, zu sortzaile zaren aldetik. Ez da bestea kritikatzen, ez? Arritu ninduela besteri gabe. Bai, kurioso. Eta neri aurrekoan asko gustatu zitzaidan Goiurik planteatu zuen galdera, eta nik hartuko dut agian orain zure galdera nire asteroko galderatzat. Esan duzu antzerki asko ikustea gustatzen zaizula, eta Goiurik aipatzen zuen bazegoela antzeslan bat pertsona bakoitzarentzat. Zuk baduzu hola barruan geratu zaizun antzeslan bat ikusi zenuenean esan zenuena. Wow, ze pasada edo horre hon nahiko nuke, edo ez dakit, ze berezia transmititu zizuna hola gogoan duzuna? Eske asko ikusi dut, orduan bat esatea kostatzen zait. Bai, batzuk daude, baina oin bat esateagatik adibidez bida deitzen zen antzeslan bat. Ez dakit orain, Javier, ez dakit nola zen bere abizena. Ez dakit uste dut Andaluziarra zela tipoa. Eskuekin egiten zuen lan bat, bi eskuekin bakarrik, bera bakarrik, bizitzaren historioa kontatzen zuela. Wow. Pertsonai baten bizitza. Jaiotzen zen momentutik, bukaeraraino. Eta iruditu zitzaidan, hori, negarrez amaitu nuen. Baina ez da bakarra izan, beste batzuk ikusi ditut. Javier Aranda, da. Hori da.
Ze azkar oiur betita. Bueno, aizo oso polita da. Aitortzeko balin bada, kritikatzeko balin bada, ez du gabizena esango baino. Baino lana aitortzeko balin bada, esateko modukoa, ez? Bida, arandarena baizu, oso polita. Zer, Kuxkuxatu beharko dugu. Kuxkuxatu beharko dugu. Zerbait opa dezakegu. Uste dut baietze badagoela antzerki bat, pertsona bakoitza. Bai, horregatik, bai. Aipatzen ari ginen eraitsi SL, joan den asteburuan okerrez banago emanaldi bat izan zenuten kalean, oraindik agendan esan genuen, ez dut lekua gogoratzen. Ez dakit... bai, begira, hori da. Mendik aurrera badituzu gehiago egia da kalean antzerkia justu agian udazkena iritsi aldera, bueno, gutxixo eskaintzen da, edo, baino nola ze proiektutan zaude justu oraintxe? Beitu, ointxe bertan gaur harrapatzen nauzue Tarregan festivalan, art ilusiorekin gaudela hemen antzesten Markelinerekin, gero eraitzi SL badeko ondinoen emanaldiak, eta orain Tarregatik bueltatzen naizenean jaziko naiz lan berri batekin, euskaraz dena, deitzen dela Igogailua, Arantxa Lopez zuzenduta, eta musike barren estrenatuko dela abenduak 5. Begira, esango dugu, bai. Eta zerren ingurukoa da? Jakin daiteke zerbait, edo oraindik agian sorkuntza prozesua oso hasieran dago, edo nola dago? Ez daramatzagu ja denbora bat, baina oin hasiko gara ja bukaerako erresidentzia horrekin. Bai, bada, nola azaldu. Pertsona batek esaten diotela, bizitzaren momentuan esaten diotenean minbizia duela. Eta momentu horretan barrurako egiten duen bidaia. Horretaz hitz egiten du. Txan. Ez da drama, ez da drama. Dauka pixkat drama, baina bebai komedia. Testua badu, bai ez da? Bai. Bakarrik zaude baina baita ere mugimendua. Eta gaude ez bakarrik ez Leire Ormazabalekin eta Iora Sedanorekin bebai. Egon gara. Oso gustora gainera. Eta horrekin pentsatzen dut aurrera begira ere emanaldi gehiago izan dengo dituzuela, baina hori guk agendan aipatuko dugu. Ez dakit denboraz nola gabiltzan, Inigo, ikusten dut? Azken galdera bat eta gurtzeko emango digu. Bale, gonbidatu zazu jendea antzerkia ikustera. Zure lanak eta besteak, zuk esan duzu, zuk ikusten dituzula, hainbat lan, beste artistenak horrekin elikatu egiten zarela, ikasten duzula, zer eskaini diezaiokegu antzerki mundutik jendeari? Nola anima dezakegu hortara? Nik esango nuke esperientzia bakarra dela. Zergatik, hor zuzenean gertatzen delako, momentu horretan gertatzen dena, behin bakarrik gertatzen dena, emanaldi bakoitzak bakarra da, eta gaur egungo munduan gaudela, dena digitala eta olako munduan gaudela, olako esperientziak ja ez dira hain egunekoak. Zemezu polita, ez? Honekin boletinera joan behar dugu, Inigo? Bai, uste dut baietz, agur esan beharko diogula, eta bide batez, Kakapila, Tarregan. Mi esker! Orain honetan Tarregan urruti xamar harrapatu dugu, baina aurrengo batean ere, mentxe aurrez aurre kafe hartuko dugula berarekin, eta jarraituko dugula harremanetan. Eskerrik asko Itziar. Mi esker. Musu potolo, agur. Muxua bueltan. Goizeko 11 eta 50 segundu, azkenean atzerapen gehiagirik gabe, bagara prest azken ordukoari heltzeko, Aritz Santa Maria lankidea, estudio zentraletan dugu eta Aritz, egunon? Badirudi Aritz entzuteko arazoak ditugula, segituan saiatuko gara hau berreskuratzen, baina bien bitartean zera esango dizuegu, badaukagula astebururako ere plan ederra, Kontxako banderaren bigarren jardunaldia dator, eta uin hauetan kontatuko dizuete gure lankidek. Ikus dezagun, zer gertatzen den, baina, momentuz lehia bizia urdei bai eta horio. 200 metroren faltan 12 segundu ateratzen da biltzalako, Dolose aldea bigarren tokian, Donostiarra 3. tokian, eta... Igandeko denbora egingo du, Bai, segundutxo bat hobeago agian. 0-4-77 Bermeok, poza guztiena, gorkaren berri. Horrez dago asko esateko. Iritsi da arraunearen urteko itzordu nagusia. Kontxako bandera zuzenean naiz irratian. Igande honetan, 11 hasita analisi honenarekin. Kontxako bandera naiz irratian. Goizeko 11 eta 2 minutu orain bagoaz azken ordukoaren bila, Aritz Santa Maria lankidea prest dugu eta Aritz, egunon. Egunon, orain bigarren kafeko
lankideak zer mouz. Zarrak berri Nafarroan, izan ere, Endika Alonso Iruñeko zinegotzia eta Francisco Javier Razkin Arbizuko alkatea ikertuko ditu Auzitegi Nazionalak azken atortxu horrokeko ekimen banatan parte hartzeagatik. UPNek jarri zuen bien aurkako salaketa terrorismoa goratzea eta biktimak humilatzea leporatuta. Alonsok agur ekitaldian parte hartu zuen, denak etxean izan arte gora gutarrak gora atortxu adierazi zuela, baina jaialdiaren sorreran parte hartu zuen iruindarrak. Cristina Ibarrola UPNren bozera mailaren iritziz, horietako presoen aldeko mezu esplizitu baten baliokea da. Alderdiak ohar baten bidez jakinarazi duenez, salaketa tramitera onartu dute, eta Guardia Zibilak salatutako gertakeariei buruzko txosten bat egitea erabaki du epaileak. Halaber, EITBri eskatu dio amaierako ekitaldiko irudiak aurkezteko. Era berean, Ibarrolak Alonsoren berehalako dimisioa eskatu du. Bestetik aipatuko dugu, sakeko 40. Open Bass Countryko antolakuntzak baioztatu duenez, gaur sestaun hasiko den txapelketan parte hartzeko izena emana zuten Israelgo 7 jokalariek baja eman dutela. Asteon jakinda horietako 3 ez zutela parte hartuko, eta ostiral goizeko lehen ordu honetan baieztatu ahal izan dugu Sestaoko sake klubeko antolatzailek esan digutelako ez dela Israelgo jokalarik izango Las Llanaseko pilotalekuan. Arratsaldeko 5 hasiko da txapelketa eta aurretik eguerdiko ordu 1:30 Sestao Palestina elkarteak elkarretaratzea deitu du. Sake bai, genozidioak ez lelopean. Azkar aipatuko dugu nazioartetik Jair Bolsonaro presidente ohiari 27 urteko espetxe zigorra ezarri diotela estatu kolpe saiakera leporatuta. Brasilgo Auzitegi Gorenak ebatzi duenez Bolsonarok zuzendu zuen talde kriminal armatu bat. Luis Ignacio Lula da Silvaren gobernura itzulera ospatu nahi izan zuena. Bada trafikoan azken orduko eragozpenik ez dugun honetan hitza itzuliko diegu bigarren kafeko lankideei, zuena da hitza Inigo eta Goiuri eta asteburuan dizuela. Eskerrik asko Aritz eta berdin zurire asteburuan eta entzuleok bagoaz aurrera guk Agoitz ingurura egin behar dugu salto segituen. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian bigarren kafea. Bere gela zaindu gabeko eguna, gordetzean pilatu oizaizkiguna, oea bete ondotik barre eta bizarrez, gaso estaliko duzu erretako lorez, hartu orduko. Sekula bizitzako zutabe, utziz korridorea osorik zugabe, ez dadia izan inoretxean zu beste. Hondartza edo mendia, badakigu bi pertsona mota daudela. Kostako urdina nahiago dutenak eta mendiko berdea nahiago dutenak. Ta kostantzaleentzako jada ipatu dugu asteburuko plana, Kontxako bandera. Baina hondartzatik haratagoko proposamenak ere baditugu. Zer iruditzen zaizue LEP edo lenguaia eszeniko berriaken programa? LEP 25 programa gaur hasiko da Agoitzan, eta programaren helburua abanguardia eszenikoa landa ingurunera hurbiltzea izango da. Baina izue, eraldatuta dator proposamena. 9 eguneko jaialdi gisa sortu zena, denboran eta lurrandean edatu den programa bihurtu da. Denetarik izango du gainera. LEP Prod, LEP Intensiv, LEP Lab, LEP Ekin, LEP Zabal, eta nola siglekin galtzeko arriskoa daukagun, hau guztia azaltzeko, telefonoaren bestaldean daukagu, Asier Andoeza, egunon, Asier?
Egunon, kapazagaren guztia saltzen. Bai, hemen gauza asko daude, alorra asko daude, baina lehenengo galdera da, LEB programa dela eta ez jaialdia. Hoi da. Jaialdi bat edo programa gauza ezberdinak dira. Naiz eta hildo berretik sortu, ez ditu nola baita esan, bete behar berdinak, bata eta besteak, ez? Eta programa hau honekin egiten duguna da urte osoko ekintza programa sortu. Eta hola, urte osoa betetzen dugu oraindik, hemendik hasita, maiatzarte. 3 arte egoitzekin hasiko da, batetik Jon Iraizozena, bestea Ane Kotorerena, eta bestea Teresa Martin Sauzedarena. 3 oso desberdinak, bata bestearen gatik. Oso ezberdinak, horren bilak genbiltzan baita, bilatzen, hori, inkietude ezberdinak, forma ezberdinak, formatu ezberdinak, bata antzerkian jorratzen da, bestea dantza inguruan, bestea akzio esteniko inmersibo dan, osa, batez ere, LEB programarekin nahi duna da bultzatu garaikidetasunean mugitzen diren mugimenduak eta ekiteko moduak. Ikusi dut, adibidez, ez? Gure entzuleak gonbidatzeko, iraiaren 19an, goizeko 11etan, Agoizko Kulturetxean egingo dela, entxegu ireki bat eta publikoaren tailerra, ez? Kotore dantzariaren eskutik. Hau, irikia da edo zeinentzat, ni joan aiteke nahi balin badut, dantzaria izan behar dut? Bueno, ez zetorri zaitezke, lasai asko, eta oso ondo pasako ez duzu, eta beste etortzen den jende guztiak oso ondo pasako du. Dena itekia da, hori da gure filosofia barnean da ona. Azken finean, nahi duguna da, jende guztiak izan dezakela aukera kulturarekin harremanan sartzeko. Baita landaren mutan ere, normalian, olako proposamenak iristen ez diren tokietan ere, ez aukera hau izateko. Eta nahi duguna diruak ez izatea baldintza bat honekin harreman sartzeko. Egiten ditugun gauza guztiak doa India. Dena. Publikarentzako doa India. Osa, ez dira doain guk ordaintzen ditugu. Profesionalei ordaintzen diegu, baina publikari ez zaio ezer kostatzen. Eta egiten duguna da, hori da, azkenean da, artistak 2 asteetan zehar egin ditun ikerketak eta ikerketa lanak guzti horiek partekatu publikoarekin. Eta hola, jorratu nahi duguna da bidirekzionalitatea. Gauzak ez izatea bakarrik artistatik publikoaren dako bide bat karra horretan, baizik eta publikoak ere izan dezala espazio bat, bere iritzia, bere ikuspuntua bueltatu dizaion artistari. Eta horregatik gauza guzti hauek kreatibo prozesuan barne sartzeakoan, publikoak nolabait eragiten dio baita artistai bere lanian. Eta horren bilagabiltza, ez? Gauzak ez izatea nolabait mundu estankoak edo mundu arrotzak bata bestearekin. Baizik eta, uste dugulako baita ere, partekatzerakoan nolabait ezagutza edo konozimenduaren bultzada bat ematen diogula konozimenduari, ez? Uste du, interkambio horretan denok irabazten dugula. Eta artista guztiak ados daude horrekin, aipatu duzunaren funtsan hemen hartu emana dago, publikoarekin hartu emana, eta artista guztiak daude ados honekin, edo batzuei gehiago kostatzen zaie publikoaren feedbacka jaso eta horrekin lan egitea? Bueno, eske guk hau da planteatu egun jolasa, ez? Orduan, guk LEB Lab egonaldi hauetako 57 proposamen bidalitzi dizkiguten. 57, eta 3 hauek 57 aukeratuak izan dira. Guztiek bazekiten zeintzan proposamena. Orduan, etorri zaizkigun guztiak honekin ados daude. Ez dakit ziur beste batzuk ez daudela honekin ados, baina horiek ez zaizkigu heldu.
Eta nola da posible 57tik 3ra murriztea? Ze lana egin duzue hor, ze langa eta ze filtro, eta ze zaila, ez da? 57 proposamen jaso eta 3ra murriztea. Eske oso zaila da eta mierda hutsa da, egia esan da. Osa, barkatu itzal, baina egia da. Zen, gustatuko litzai guke 57ak lantzea. Eske, da... Azken nahi duguna da, 3 perfil ezberdina bilatu. 3 perfil ezberdina, eta baitaren nahi izan duguna da, guk nolabait zerbait aportatzea beraien lanara. Osea, ez etortzea, pues porque sí, baizik, eta benetan balio izan likioen taldeak ekarri ditugu. Beraientzat garrantzitsua, beren prozesua garrantzitsua delako, olako momentu batean, olako proposamen bat, ez? Batean izatea 15 egunez, antzoki bat, beraien dako baita diru laguntza batekin, horrek, eske bultza hondia izaten da proiektuetako. De normalean oso prekariotan ibiltzen gea, sortzaileek eta olako gauzak, eskertzen dira. Eta justo horren beharrean zuen 3 lanak aukeratu ditugu, eta baita ere 3 perfil ezberdinak, baita ere territorialdetik. Zen, lehen da bizikoa Jonira Izozek eginduna, Jonira Izoz Nafarra da. Baina Zanakotore, Zaragozakoa da, eta 3. izango da Teresa Kadizkoa dala. Orduan, 3 perfil, baita ere 3 territorio ezberdinetatik ekarritakoa, batez ere gero, publikoarekin harremana sortzeakoan, pues, nola baita ere, errealitate ezberdinak nola txokean jartzeko, ez? Que no nos suene las cosas. Claro. Aipatu duzu Teresa Martín, Kadizetik datorrela, berak emango dio amaiera Mi Corazón izeneko lan batekin. Hemen afektuak eta giza harremanak aztertzen dituen pieza bat izango da, gai hau oso potoloa da. Oso potoloa da, eta gaina berak egin nahi du oso jende gazteaekin. Berak hor jarri nahi du bere ikuspuntua eta bere lana, ez? Aber nola gazteek, nola elkar sortzen dituzten harremanak. Eta nik uste da, gaina bere proposamenak bauka olako kutsu inmersibo bat. Ikuslea ez da ikuslea izango, bezik eta partaidea izango da. Orduan, horretan ere, kodigoak aldatzen dira. Ja ez dira, jolasa ja ez da hola pasioa, joaten zela antzokira, antzeslan bat ikustea, lasai asko zaudela zure besaukian baizik eta batean, nolabait parte hartu behar duzu. Bestelan ez du funtzionatzen honek. Bueno, hoia nik uste horretan aditura interesa jarri diogu, ez? 3 perfil oso ezberdinak ekartzen. Eta hau Leblabi dagokionez, baina nik aipatu dut hemen programak, 5 hanka badituela, eta horrengoa izango da Leb Prot okerrez banago, hemen sari bat 3.000 eurokoa. Bai, Leb Prot da testu sari bat, hau ja egin genuen Leb jaialdia goitzen egin genuean 2023an, ja egin genuen lehen da biziko saria eman, eta hain iriki dugu beste behin, bigarren aldiz sari hau. Aurren ginekoan, 150 inguruko testu iritsi zitzaizkigun, bat aukeratzeko berriz ere oso gauza zaila izan zen. Oaingoan, oaindik EPA zabalik dago, así que norbaitek testu duten bat bialina baldin badu, oraindik denbora auka, datorren igandera arte. Iraiak 14an bukatzen da EPA. Eta, bueno, pues, behin erabakita, izango duguna da, ja, datorren urtean, otsailetik aurrea, hasiko gea, ekin saioarekin, hankarekin, zuk esan diezun hanka horrekin, eta hemen Leproden irabazten duen testua izango da Lepekin irikitzen duen lehen da biziko lana. Zen lehenekin izango dira nolabait amaitu gabeko antzeslanak
nolait konpartitzea publikoarekin. Honek esan nahi du. Lektura dramatizatuak. Nolait eszenifikazioarekin haindikan jorratutak ez dauden lanak aurkeztea. Orduan, lehen da biziko lektura dramatizatuta izango da irabazten duen sariaren testua, irakurriko dugun lehen da biziko. Eta gero etorriko da beste bost. Eta bost... Horretarako ere IP ireki dugu, eta norbaitek bere lana aurkeztu nahi baldin badu. Hori, datorren... ez dakit, orain ez gogatun segun arte daukagun irekin, ja. Nere apunten arabera, hori da. Nere apunten arabera, azaroaren 30 arte. Azaroaren 30 arte, bai. Aizu, lehen aipatu dugu 57 proposamen Leb Laberako, eta Leb Proderako, esan duzu, aurrek urtean 100 gora, hemen arrobia badago, edo jendea behintzat badago gauzak egiteko gogoz. Oso, bai, hori, eske, ikusten ditugunean, onako erantzunak guk uste horrek nolait reafirmatzen gaitu, gure iniziatiban. Pensatzen dugu, egia dela, jendea badagola. Honelako proposamenak, askotan esaten duzunean, lenguaia eseniko berriak ematen du oso gauza arrada dela, oso gauza minoritarioa, baina egia da, badagola jendea horretarako. Eta gero, gauza askotan gertatzen dena da, ez ezaguntasunean oinarritutako prejuizioak diala. Zen gero gauzak kaleatzen dituzunean, jendeak gustora hartzen ditu. Hori ikusi genuen aitzineko Leb jaialdian agoitzen egin genuna. Eta horten ere beste, horren hildotik ere, egin nahi dugu Elizondon, beste, deitu diguna, Leb Intensive jaialdia, egin nahi dugu, batez ere hori, honelako lenguaietan aritzen diren lanak kaleratzeko eta jendeak ikus ditzan. Eta Elizondokoa kristona izango da. Hirugunetan, urrian, urriko 17-19 ostiala larun batetik gandak dien, irugunetan, 12 ikuskizun izango dira, ikusgai, etortzen den jende guztia entzat, dena doain, kalean, eta izango ditugu jantzodanak, zirkoa, dantza, musika, denetatik izango dugu. Hor proposamena gure entzuleentzat, zalantzari gabe, sekulako asteburu pasapolitia egin dezakezu, urriaren 17tik emeritza artean, Elizondon, gozatu, ingurunea ederra balin bada bere baitan, horrelako programa batekin, izugarri planazoa. Beti oso ideia ona da, Elizondon asteburu bat pasatzea. Olako eskusaekin, gero eta gehiago. Aipatu ditugu Leb Lab, Leb Pro, Leb Intensive, Leb Ekin, eta uste dut geratzen zaigun hankabakarra Leb Zabal dela. Zer da Leb Zabal? Leb Zabal da, justu egun horietan ere, 3 egun horietan, asteburu horretan, intensioa den egun asteburu horretan, oraindik intensiboa egingo dugu. Goizetan, Elizondoko Arizkunenea kulturetxean, bertan izango ditugu topaketa batzuk, profesionalen arteko topaketak. Gauza da, lehen mailako arte eszenikoetako profesionalak elkartzea, eta horiek mainguru batzuk egingo dituzte, sektoreari eragiten dioten arazoak aztertu eta ez dara eratzeko. Hau naiz eta sektoreari zuzendutako ekintza bat izan, ateak zabalik daude interesa duten orori. Eta gero bertan, mainguru horretan ateratzen diren hausnarketak edo, nunbait irakurtzeko aukera izango dugu? Agian norbaitek izan du... Guzti hori grabatuko dugu eta gure kanaletan jarriko dugu. Gure YouTube kanaletan eta dena ikusgai egongo da, nahi denetako. Oraindik ez ditugu maila guztiak, partaidetza guztiak ez ditugu itxi, baina baitugu izen batzuk konfirmaturak oso potenteak dianak. Ramon Barea, Bilboko da Ramon Barea daukagu, Elena Pimenta, Kataluniako Teatro Nazionaleko zuzendaria den Carmen Portacelli. Badiran oso izen nagusiak etorriko dianak. Eta nik uste oso interesantea dela, eta sektorean dabiltzan jendeentzako,
bai, eta kulturarekin nolabaiteko interesa duten, naiz eta ez izan profesionalak. Zen, ikusiko dira oso gai garrantzitsuak, baita ere, sortzaileen aldetik zeintzuk dian kezkak, zeintzuk dian arazoak, zeintzuk dian matzen dien tendentziak, nola ikusten dugun panorama, nola dan arte eszenikoek duten eragina gizartean, guzti honetaz arituko dira, lau mainguruetan biegun horiet, larun batan eta igandean. Asteburu horretako larun bat eta igandean. Eta nik azkeneko galdera bat daukatzuretzat. Eta esan dudan bezala dena doain da, eta irekila nahi duen entzako. Orduan, proposamena luzatuta entzulei, galdera bakarra geratzen zaitzuretzat, Asier, galdera da, ea noiz deskantzatzen duzunzuk. Ez dakit, noiz deskantzatzen. Nik uste ja, ez dakit, abenduan edo deskantzatuko dela. Hemen proposamena luzatuta, aipatu ditugu hainbat plan interesgarri, irikiak, doainik, aipatu dugun bezala, beraz, hemen ez dago aitzakerik, hemen ikusi dut Oiana, bere agendari begira, beti egiten duen bezala, gonbidatu bat etortzen denean, eta proposamen bat botatzen duenean, ja Oiana hasten da izena ematen, berak egingo lituzke 250 ikastaro hilabetero. Haren nintzen pentsatzen baina zaila. Bueno, beso luzez rezituko du. Etorri da illa. Eskerrik asko Asier Andueza gurekin tartetxo hau hartzagatik. Guk aurrera jarraituko dugu irratsaioarekin eta esaten den bezala kakapila datorren guztiarekin. Eskerrik asko eta eskerrik asko gauzen entrevistagatik. Agur, esarkada bat. Aio, bai. Goizeko 11:24 minutu eta kantu honekin Oiana Maritorena genberen laguntzarekin murgilduko gara astebururako arte eszenikoen proposamenen zerrenda. Ez dakit luzea esan daiteken, baina luzatzen ari den zerrendan Oiana. Joan den asteburutik ona, nabari da ja kurrutxo martxartzen ari dela. Nik uste pixkanaka eta gero kaleko ikuskizunak oraindik badaude, oholtzakoak ere gero eta gehiago, zeudan seguraski oholtzakoak ez, eta pixkatu da berri aldera gutxitu iten dia, eta ja biak daude, eta nik uste mendik aurrera pixkanaka kalea gutxio, eta holtza gehiago. Baina, hasingo gea. Gaur, ostirala, iraiaren 12, Nortasun Agiria Zuhaitz Gurrutxagaren azken bakarrizketa hau Debako Kultur Elkartean 8 ikusteko aukera izango dugu, eta asteburu osoan zehar ere, beste aukera batzuk izango ditugu larun batean. Debako Zimitorio Zaharrean egongo delako 7:00 eta igandean berdiz Ordiziko Herri Antzokian atxaldeko 7:00, asteburu kompletua beraz. Azkena eta bagoaz lana, Trapu Zarraken kale ikuskizuna, Bergarako San Martin plazan eskeniko dute arratsaldeko 7:00. Eta hemen ezagutzen dugu ondo, ezta? Bomba bat naiz lana eskeniko du Bea Larrañagak, Altsasuko Zumalakarregi plazan arratsaldeko 6:00. Bera, gozogilea da, antzezlan honetan, eta bomba zoragarri batzuekin mundu guztiaren zoriontasuna bilatu nahi du. Politxa izango litzateke, hola zoriontasuna bomba batekin. Zuretzat kroketakin, Goiuri? Bomba gustatzen zaizkite. Baina kroketak bai, ez? Bai, noski. Segun momentua. Edo biak naztuta orduan igual. Bai. Ez da txarra. Berriro, goizeko 11:25, eta jari naiz pentsatzen, gero kroketa joango dudan, ala ez. Zuen errua da, ez naiz ni, zuek zarete. Guk ateratzen dugu gaia. Hori da. Bueno, jarraituko du beste proposamen batzuekin orduan. Folia Barroka. Gasteizko Probintzia plazan eskeniko dute arratsaldeko 6:00 eta Araban egiten ari den antzinako musika astearen programaren barruan eskeniko den lana da. 15, 16 eta 17 mendeetako dantza ezagutzera eman nahi dute lan honekin, Folia Barrokarekin, beraz, proposamen berezia ziurraski garaibateko dantza edo ezagutzeko. Hementxe bertan, Tolosako Zumardia handian, arratsaldeko 7:00 Basandere lana eskeniko du Node konpainiak, Basandereren historia kontatuko digute bertan, eta dantzari bezala Marina Eskisabel eta Borja Bordonabe egongo dira.
Nere azalean arrotz, honest eta unari 3 pieza ezberdin dira eta dantza hirian jaialdiaren baitan eskainiko dira. Dantza hirian jaialdia irailaren 6tik irailaren 21 arte ospatuko da eta Euskadi Akitania artean ospatzen da hainbat herritan. Irunen, Donostian, Hendaian, Baionan eta kasu honetan hauek Irunen eskainiko dira San Juan plazan. Itaz oroitlanak, Kresala dantza taldearena, Elorrioko Arriola antzokian eskainiko dute gaur arratsaldeko 8etan, eta bertan basakeriaren eta zentzugabekiriaren biktimei omenaldia egin nahi zaie. Beste dantza ikuskizun bat, Elgarrekin. Maule Leixtarreko jaialaien eskainiko da 8etan, eta Malandain konpainia eta Beritza Zuberoko dantza taldea arituko dira holtzan elkarrekin eta denek dantza eskainiko diote edo trinketeari. Eta Argilunak dantza ikuskizuna ere Garazi Egigurenek sortutako, iaz hemen izan genuen elkarrizketa goxo eta polit batean, Bilamonako Errebote plazan eskainiko da gaur gaueko 10etan, eta larun batean berriz bihar Markina Xemengo liburutegi aurrean 9etan. Hauek berandu eskaintzen ditu, arratsaldez ere eskaini ohi du beste formato batean, baina lan hauetan argiak eta proiekzioak egoten direnez, gaueko ordutegia euki ohi dute emanaldi hauek. Porque tiene carita de pena. Larun baterako, barkatu. Kantu ederra aukeratu den oien. Aurreko ere, bai, bapaten sentitzen nintzen Emily in Paris. Bueno, esango dugu, aurrekoa La Femme Levi et ton nouveau prénom, eta bigarren hau, Buikaren Mi niña Lola. Ari gara entzuten, oian adi jartzen da horlakoetan, eta, bueno, ederra da, zebe askotan beste kolore batzutara ere ematen gaitu. Onartuko dizuen nondik atera ditudan abesti hauek. Venga, onartu ingo dut. Erditzerako lagun bati eskaini nion lista berezi bat egiteko, eta lista horretan abesti hau sartu zizkidan. Egia da, dantzan erabiltzen ditugun abestietako batzuk direla, baina bereziki eskatu nion, konektatzen nuelako abesti hoiekin, eta momentu horretarako berezia irutu zitzaidalako, eta hori esan nion egun baten hola bote pronto okurritu zitzalako, eta segundura egin zidan lista bat, baina kriston ilusioakin, eta hau ez eben hor. Hau, iniz kontatu zigun playlist hori mikrotik kanpo, gaur zuzenen kontatu digu, ez du askoz gehiago kontatuko, baina egunen batean oiana kontatuko du, gaurko irratsaioa, irailaren 12 bateko irratsaioa kontatuko duzu din. Da igual, bai. Dira, proposamen gehiago dauzkagu, asteburura begira, biana? Biharko larun bata, Ardatzak, Andoaingo Goiko plazan eskiniko da arratsaleko 7:00 eta Zirkozaurre konpainiaren lana da. Diaboloaren inguruan egin dute piezatxo hau, 2 artista daude bertan, eta oreka bilatu nahi dute. Egia eta poesiaren inguruan, baina beti ere diaboloa tresna gisa erabilita. Le Temps d'Aimer la Danse, Miarritzen atabalean gauka 10:00 eskeniko da, eta oso, ikuskizun berezia ematen du, kabaret divertigarri bat da, non pertsonaia asko egongo diren, hartzainak, drankuinak, eta denak nahastuta, proposamen hori eskainiko dute. Aiurri dantza ikuskizuna ere, Galdakaoko Santi Bruar plazan eskeniko da 6:00, eta kasunetan aukeran dantza konpainiaren lan honek mugimenduaren inguruko hausnarketa bat egiten du. Eta aipatu dugun dantza hirian jaialdia bihar Hendaian izango da, eta Errepublikako plazan 5:00 honest eta unariz piezak eskeniko dituzte. Beti pieza laburrak izaten dira, eta beraz, proposamen ezberdina ez gozatzeko aukera ematen du jaialdi honek. Hija de mi alma, no me llores más. Dime lo que tienes, dime lo que tienes.
Eta iganderako beste proposamen batzuk. Arizona, ostira larunbat eta igandean izango dugu, Donostiako Antzokizarrean 8etan, eta bertara joan zaitezkete, Jon Plazaola eta Itziber Garmendia ikustera. Eta bi dantza ikuskizun proposamen, aurreskolari, Tioteronen lan hau, aurtengo lana, Elorrioko plazan eskiniko dute 7:30 eta bezperan Bilaka kolektiboaren lana, Miarritzeko kasinoan eskiniko da 7:00 lur, pertsona eta naturaren arteko harremana landuko dituen Bilaka kolektiboaren lan hau, musikari eta dantzariz jositakoa. Beraz, hortxe proposamen batzuk, nahi duena joan daiteke, eta gero igandean ere estropada, baina indezakegu goizian estropada parranda pixkat, eta gero, txak, antzerki, dantza, nahi duzuena. Ze ona. No estás no sola. Zure plana egin duzu dagoeneko, Jana? Zure apostu pertsonala egin duzu? Ez. Buruan neukan Arizona ikustera joatea, baina ez dakit izango dudan ordutegiagatik. Eta egia da orain kale ikuskizunetara saiatzen naizela gehiago jaten, baina dantza irianeko zerbait ikustera joan nahiko nuke, baina ez dakiten daia do Irunera hurbilduko naizen. Nik asteburu hau beteta daukat. Zer duzu? Tolosan kultura plaza plazara... Aipatu dut, Basandere kultura plaza jaialdiaren baitan dago. Kultura plazara jaialdiaren... Gaur bertan hasiko da. Noski, gaur hasiko da. 7:30, gero kontzertua... eta gero... Gaur Rudiger izango da. Lehenengo Node, gero Rudiger, eta gero Izaki Gardenak, eta tartean otartekoak. Biharko ere plan asko. Garrantzitsua da, eta bihar ere. Sukena, Bea Surmendi. Otartekoak berriro ere. Bea Surmendi iristen ari dela Euskal Herrira, baina taldekideak hemen bigarren kafean izan genituen, Londresen bizi den taldea da, eta bihar helduko dira goizean goiz. Eta igandean, sortzaileen azoka eta... Eta otartekoak! Goxoak otartekoak goiuri. Bai, noski. Seguro. Ez dakit joan beharko dute... Dastatzera, ondo. Ados. Aizue, goizeko 11:23 minutu dira, eta guk segituan Argentinara egingo du salto. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Goiuri tangoa dantzatuko du? Barkatu? Ez dakit dantzatzen. Zuko Jana inoiz tangoa dantzatu duzu? Beinola esan genuen ikastara bat egin behar genuela. Eta beinola zutan himena jarri ginen. Bai, egia da. Oi, ze azkar hasten zaizkion gauza muti honi. Oi. Nik ezakit, aizu, baina ze zelosa jarri den, ez? Zurekin soilik egin dezakela ino tangoan dantza? Ez, baina galdetu indit, ea dantzatu dudan noiz bai, eta beharekin. Bai, ez zuten ukan. Baina kontratatu beharko zenuke norbait, eta hemen biraz espazio politia daukagun ikasteko? Epsika garbitu beharko zan, tangoak espazioak exigitzen du. Batez ere astapenetan. Lehenengo 8 mugimendoiek ikasterakoan, despazamendu handi xamarra izaten da. Zuk asko dakizu? Nik tangoa dantzatzen ikasi nuen. Baina datorren hastian, hemen txijarriko ga. Ados? Bai. Eta gero behin ikasten dela, tangoa aukeratu daiteke dantzatzea oso espazio okupazioan, ez? Zabal eta handi. Bai. Baina dantzatu daiteke askoz bilduago eta espazioan metroan oso espazio gutxian. Oso polita da. Zein nahiago duzu? Zego Juri? Ez, harrituta naukazu inigo. Jakinduriak. Bai, bere zure jakituria honekin. Bai. Nik... Zure lagun batek esaten duen bezala, harrituta metinez. Bai, frankamente sorprendido. Bai, nik tango zaletasuna beti izan dut. Nire lehen musika instrumentu akordoia da, eta tangorako espazio oso ederra eskaintzen du. Eta badut lagun bat, ona, forastero jauna, Xabier Otamendi. Dantza munduko jendeak ezagutuko du garai batean bai saloiko dantzetan eta tangoan oso goranera ibili zirelako, Bera eta Carmen Garmendia.
eta behin esan nion erakutsiko zidan, da, ora begiratu zidan, ui, bai, bueno, zakita, bueno, da, antxe, oso irakasleona da gainera. Aizu, gaina esan genuen hemen uste dut, bera izango zela gure irakaslea, baina Bai. duela dipide moraldi izan daiteke hau, Edo gehiago. Egingo balu ETBek, bai, telesail, programa bat egiten da estatu batuetan, eta uste dut Espainiar katan ere badagoela famatuak dantzan jartzearena. Zuek nola famatuak zareten. Bueno. Aizu guk batxaio bate hori da. 7. denboraldia da, Oia famatuak. Gutxik esango lukete hori. Gonbidatuko bazintuztete? Izena emango zenukete? Bai, nik igual, hola tango giroan baldin bada bai. Ez, da, astero da... Dantzaz berdin bat. Claro, da, aste honetan rumba, hurrengo astean tangoa, hurrengoan txa-txa-txa. Da, astero hor dago, erronka hor dagoela. Pena realitik puntu hori edo baldin badu, baino berez aukera hori bai. Baino ez da besteak bezala, bai. Besteak bezala, ez duzu egon behar etxe batean beste famatuekin eta ez. Astelenero, gauetan, hori, eta zuk pasa egin behar duzuna da, astean zer dantza bat ikasi. Bai, nik uste bai izan nukela. Egin gota zuk? Bai, uste dut baietz, baina nire zalantzak ditut. Baina dantzengatik edo telebistaren zea horregatik? Ez, dantzengatik. Nik tangoan bai ikusten dut nire burua nahiko eroso, mugimendu mota horiek eta hor ondo, baina segunda ze dantzetan, funky dantzatzen nire burua pixka traketx ikusiko nuke. Edo... Karo, baina hori da telebista saioaren muina, ez? Eta hori da galdetu dira zuen. Dauda nire erantzuna. Ez galdetu ditut, parte hartuko zenukeen, bai, ala ez? Venga, esango dizut baietz, baina momentu iristen denean, akaso esango nuke, ez ez? Zen ez du? Galiziarra. Gardelen tangoen giroan jarraituko dugu Argentinarako bidaia haue egiten, Marcos Tedin uriburu dagoeneko prest daukagu, eta, inoiz galdetu diogu, eta badakigu, Argentinako, ez dakit, Argentinar izateko bere egin beharren artean, badago, ez dakit, izatea eta Messi zale izatea, badago asadoak edo aragiak erretzen oso trebea izatea. Nio jakin badakigu tangoa ere ez dela, bere nolabait helduleku argentinarrena. Zio argentinarra ez. Hasi bar nuen hemen nik txiste egiten, baina ez. Baina Marcos Tedin uriburu prest daukagu, urrengoan etortzen denean, hau edarra litzateke, Euskal Herrirako bueltan ikastar hori antolatu eta Marcos Tedin uribururi erakustea guk tangoa dantzatzen. Marcos Tedin, egun honetan gietorri. Egun ontzeran. Gu ondo, zu ere ondo? Bai, oso ondo. Hementxe oso goizta, baina hori indarrekin hasi naiz goiza, orduan oso ondo. Amerikar kontinentean esango dugu, nolabait, edo Latinoamerikan, azken aste hauek badira, argi pixka bat eman duten asteak, ikusi dugu ez, Brasilen Bolsonaroren kartzela zigor horren, notizia eta ze giro ez, sortudan horren inguruan, Argentinan zurekin azkeneko zaritu ginenean, aurreko denboraldiaren amaieran, gauzak itxusi xamartze duen, eta peronismoa hortxe, pixkate burumakur, baina... peronismoak ere badu inoiz hiltzen ez den belar txarraren giro hori, eta ez dakit Argentinan hori esaten den, ez? Hemen gazteleraz hegoaldean mala hierba nunca muere esaten da. Argentinan erabiltzen alda gazteleraz espresio hori? Bai, erabiltzen da, eta era ona da peronismoa azaltzeko, ez da? Zuk esan duzu moduan, aurreko domekan hauteskunde legislatiboak izan ziren hemen Buenos Aires provintzian, eta aipatu behar da, Buenos Aires provintzia Argentinako provintzarik handiena da, eta ia bizanen erdia dauka, orduan oso garrantzitsua da politikarentzat, ekonomiarentzat, da denarentzat, basikamente. Orduan aurreko domekan hauteskundeak izan ziren, eta oso garrantzitsuak izan ziren. Eta emaitza agian, etzen Milaik espero zuena, ez da? Badakizue, peronismoak irabazi zuen, botoen 47% lortu zuen, orduan nik uste dut porrot handia izan zela Milairentzat eta bere alderriarentzat, orduan hori, ematen du peronismoak bere indarra berreskuratu duela. Milaik Marcos 26% lortu zuen, nolabait 11 puntuko aldea dago, arrakala
haundi xamarra, baina ala ere hau azaldu behar diguzu, ze Buenos Aires bada peronismoaren gotorleku politiko bat, eta ala eta guztiz ere garaipen hau ospatzen ari gara, esan dugu, belartxarra inoiz zela hiltzen, baina behon deiola peronismoari Milei gobernutik atera behar badu, hori ere esan beharra daukagu. Hau kontestuan jarri behar dugu, zergatik dain garrantzitsua naiz eta euren gotorleku izan garaipen hau, botoen kopuruagatik, nondik gatozen begiratuta hau leno etzegoelako horrela, pixkat testu inguru hori emaiguzu, Marcos. Bai, a ber, igual nik esan behar dut oso garrantzitsua izan dela, orduan ospatu behar da, noski, baina hala ere, kontuz, a ber, hau, gertalitek, eza? Osea, a ber, azkenean, Buenos Airesen, agian, peronismak beti eukin dau indarra, orduan, agian esperokoa zen, baina bai, a ber, simbolikoki oso garrantzitsua izan zen, azken 2 urtetan, ematen zuen Milei gobernatuko zuela betirako. Osea, hori ematen zuen, ze peronismak eutzeukan inolako indarrik, eutzeukan inolako antolaketarik edo zer, osea, zan desastre bat izan zen peronismoa azken 2 urtetan, orduan ematen zuen, betirako gobernatuko zuela Mileik. Eta hauteskunde hauetarako, eskuin muturrak, hau da, La Libertad Avanza, Mileiren alderdiak eta kontserbadorek egin zuten akordio bat, hauteskundeak irabazten saiatzeko, ezta? Orduan, batu ziren indarrak, pentsatzen, bi baten kontra, irabaziko dugu. Eta hori etzen ere gertatu. Osea, azkenean, kontserbadorek eta Milei peronismoaren aurka, eta hala ere, galdu zen orduan, simbolikoki oso garrantzitsua izan da, bai. Bai, zalantzarik gabe garrantzitsua izan da, eta alako kolpea sortu du. Gainera, esan liteke, Marcos, nolabait, Mileiren edo eskuinaren garaipen txiki horiek, eta batez ere, txikiak eta zein txikiak, den esaten hasita, Argentinan inflazioa kontrolatuta egotea, bada zerbait gizartearentzat garrantzitsua dena, ziurrenik Mileiren lorpen nagusia ere izan da hori, eta horrek jarraitzen du. Alegia, inflazioa ez da disparatu, eta guztiz ere, Milei galtzen ari da. Zertan uste duzu dagoela hemen gakoa edo oinarria? Bai, a ber, hori, aipatu behar da, ze badakizue, dagoenerako guretzat, inflazioa da, ez bada lehenengo arazoa, lehenengotako bat. Orduan, inflazioa oso garrantzua da hemen, da beti izaten da gai nagusi bat, Argentinak beti eukin dago arazo hori. Orduan, hori, inflazioa eta inseguritatea da, oso garrantzua dira guretzat. Eta berez, ematen du, berak kontrolpean duela, gobernuak kontrolpean duela, baina nik uste dut jendeak konturatzen ari dela, jendeak haien ez du konfiantzan dirik gobernuarekiko, zentzu horretan, ze agian, inflazioa ez da hain erraza kontrolatzeko hemen Argentina, beti egongo da. Orduan, eurek izaten duten, jendeak orain pentsatzen duena da, agian gaur, edo, hilabete honetan, kontrolpean dago, datorren hilabetean, edo urte bat barru, berriro jongo da pikuta. Orduan, jendeak nik uste galdu duela konfiantza, eta klaro, orain, ustelkeria kasuak eta bar agertu dira, orduan, jendeak uste dut inflazioa, alde batera uzten ari da, no? Eta beste gai batzuetan jartzen ari da arreta. Orduan, nik uste hori da orain gertatzen ari dena. Pixkate, inflazioan jarraituta, eta beste gai hauei helduko diegu jarraian, baina sentsazioa beraz da, Marcos, inflazioaren kontrol hori ez dela hainbeste Mileiren gobernuaren politiken ondorio, eta badela pixka bat kasuala, hori da gizartearen buruan egon daitekena, edo gizarteak naiz eta pentsatu, akaso bai gobernuak egin duela, uste du ez dela luzerako izango, akaso hori da bigarren hau da gehiago. Bai, ze jendeak uste du, hori da edabideek esaten dutena, gobernuak erreserba guztiak saltzen ari dela, no? Inflazioa kontrolpean mantentzeko. Orduan, claro, orain jendeak ikusten dago, agian orain bai kontrolpean dago inflazioa, baina ez da oso osasungarria gobernua egiten ari dena. Hori da arazoan ikusten. Beraz, errezetan nolabait ez da egoki egita batez ere lapikoan gauzak erre egingo direlaren sentsazio hori badago.
Ados, eta beraz, aipatu duzu, claro, eta hau guztia gertatzen den bitartean, eta inflazioa kontrolatzeko metodoa bera ere zalantzan jartzen den bitartean, hasi dira ustelkeria kasuak, kastarekin akordioak, eskuina eta Milei ari dira euren DNA-aren nolabait dekalogoa jarraitzen ere. Bai, hori da, dekalogoa ez dute utzi, eta adibidez, jubilatuen eta deskaituen egoera, horrek ematen du pentsatzerako, no? Pentsatzeko, claro, orain, jendeak pentsatzen du, inflazioa kontrolpean dau, baina zelan egin dabe, no? Bueno, claro, jubilatuek eta deskaituek ez dute ezer kobratzen. Orduan, euren egoera gero eta txarragoa da. Orduan, jendeak pentsatzen ari da, agian inflazioa kontrolatzea ez da hain garrantzitsua, baizik eta gu ondo bizitzea. Ze, claro, inflazioa baldin badau, oso txarra da. Ni bizizan naiz, nire bizitza osoa inflazioarekin, baina ezagit, konpondu alda, ezagit, azkenean bizi alda horrekin. Badaude gauza garrantzitsuagoak, eza? Orduan, nik uste dut jendeak konturatzen ari da horretaz, eta badauz orain beste lehentasunak, eza? Orduan, hori, nik uste dut inflazioa alde batera utzi dute, eta orain beste gai batzuekin jarri behar da Milei, no? Hor bada beste puntu bat, ez Marcos, nazioarteko diru funtsak, FMI bezala gaztelera ezagutzen den horrek, mantendu duela nolabait azken ordu hauetan, ez? Babesa Mileiren gobernuarengan, baina hasi da dagoeneko bainekin, eta erreserbei erreferentzia egiten gainera. Bai, hau da bidea, baina erreserbak mantendu behar dituzue, eta nolabaiteko zalantzak sortzen hasi dela ere nazioarteko, zango du, eragile ekonomikoen artean, ez? Bai, eta supuestamente Mileik ekarriko zuen, inbertsioak eta olako gauzak. Baina, orain ikusot, nazioartean, konturatzen ari dira, agian Mileik ez du konfiantzan dirik ematen. Osea, bere metodoak, ez da oso zalantzagarria da, eta orduan, kanpoko inbertsio horiek ez dira heltzen, eta konturatzen ari gara, agian munduan edo nazioartean, ez dute Milei ikusten genio bat bezala. Ze hasieran ematen zuen Milei genio bat zan, eta ezak zer, eta orain konturatzen ari da, me parece que Milei no es tan genio. Hori da orain gertatzen ari dena, ze, claro, hainbat akatz, hainbat, eta bueno. Eta horren guztiaren atzean, eta izkutatu ezin daiteken zerbait da, bien bitartean Mileiren bestelako politikak, akaso makroekonomiarekin, eta zerikusirik ez duten politika horietan, progresismoaren aurkako politika asko ere gertatu direla. Zuk aipatu dituzu, desgaitasuna duten pertsonak eta jubilatuak edo pentsiodunak, baina badaude beste hainbat kolektibo azken urteotan Mileiren politikekin zartatu edo kaltetuak izan direnak, eta uste dut horre badagoela, ez? Bapatean, ekonomikoki gauzak jaztiren fidagarriak, hau hasi da ustelkeria kasuekin, eta bien bitartean hainbat komunitate eta hainbat mugimendu ere kaltetzen ari den eskuin politikak gauzatzen ari da. Eta hau dena koktelean sartuta, kaso momenturen batean populismo horreruntz egin zuen jendeak esnatzeko garaia izan du orain, Marcos. Hori da, niretzat hori izan da horren arte kaltegarriena, baina aldi berean hori nazioartan ikusten ari den jarrera bat da, ez da? Hori kaltetzea hainbat alderdi edo hainbat pertsona. Mileiren diskurtsoa beti izan da oso kaltegarria, izan da beti oso violentoa, eta orain nik uste jendeak ez duela beldurrik. Eta jendeak aurka egingo du, beldur barik. Orduan, hori da nik uste orain, azkenan berak planteatu du eszenario hau, ez da? Bere errua izan da, hain egoera violento bat sartzea, eta berak berari gustatzen bazaio olako diskurtsoak erabiltzea, baina gero aguantatu behar du, ez da? Horren gauzak beti eskalatzen ari dira, no? Violentzia areagotzen ari da, zentzu horretan,
Eta hori da niri gauza bat, bueno, gustatzen ez zaidana, eta, baina, bueno, azkenean izan da beti bere gobernuaren eta bere metodoaren funtsezko gauza bat, ez da? Beti erabili izan du berak Mileik olako diskurtsoa, eta orain, bueno, ikusiko ditu hori kontsekuentziak. Duela gaur urte bete gutxi gora bera, Argentinan pobrezia egoeran bizi den gizartearen 50% zen, pobrezia egoeran bizi den gizartearen zatia, 10 puntu igota, Milei kargura iritsi zenetik. Pobrezia 50%eraino igo zen, baina hala eta guztiz ere orduan, bere nolabait aprobazio indizea edo bere onarpen tasa hori oraindik igotzen ari zen. Baina hori ari da aldatzen. Azken urte honetan eta batez ere azken hilabeteotan, Marcos, esango nuke, hauteskundek diotenetik garatago, bere aprobazio indizeari begiratu gabe ere, sentsazioa, gizartea eta pixkate orokorrean ez, biziden giroa, badela desaprobazioaren garaia hasi dela ere. Bai, hasi da azten desaprobazioa. Nik uste aldariaren barruan bebai hasi da igotzen, ze berak beti zaten zuen, bere diskurtsoan, beti zaten zuen kastaren kontra joango zala, politika zaharraren kontra, politika egiteko metodo zaharraren kontra, eta bueno, eta azkenean erabiltzen ari da kasta, erabiltzen ari da hori politika zaharra, orduan politikari zaharra horiek betidanik gobernuan egon direnak, peronismoarekin, kontserbadorekin, bueno, Mileirekin bebai, orain badaude, orduan jendeak kontrolatzen ari da, baina zu joango zinen kastaren kontra, baina kasta zure gobernuan dago. Orduan, azkenean ez dago aldaketa handirik egon. Berak betizaten zuen, ajustea, kastak ordainduko zuela, baina ez da holan, eta jendean ikusi duela, eta bueno, jendeak bebai kontrolatu da, ajustea ordaintzen ari garenak gu gara, no? Orduan, horregatik uste dut jaitsi dela aprobazioa. Eizu, Marcos, horra aipatu dugu ez, hauteskunde legislatiboak izan dira Buenos Airesen, hau izan da. Esan daiteke ez, aro honen lehenengo porrota handia Mileirentzat, edo peronismoaren berreskuratzearen lehenengo mugarriola garrantzitsua. Hemendik aurrerakoak zein dira, zer dator, zein da nolabait kontatzen ari garen mugarri honen ondorena edo? A ber, ez dut uste Mileiren lehenengo porrota izan zenik, baina bai izan zen peronismoaren lehenengo garaipena. Bai. Ze Mileik, eukin dauz ustelkeria kasu batzuk, bi izateko, oso eskandalo handiak izan zirenak, baina peronismo baten zuen hilda zegoela. Eta orain, Mileik ikusi dau, bizirik daude. Bizirik daude eta irabazteko aukera dute beti. Osea, peronismoak beti eukingo da irabazteko aukera. Orain, hori bai, da peronismoaren lehenengo garaipena, eta nik uste dut, etorkizunari begira, positiboak izan algarela, nik uste dut. Hala ere, oraindik ez da agertu nik uste dut peronismoaren barruan figura handi bat, behintzen nire iritziz ez, Kisilov da hauteskundeak irabazi dituena, baina niri ez zait konbentzitzen nik uste dut ez dela egokiena, baina, nire ustez agertu behar da figura garrantzitsu bat peronismoaren barruan, fidagarria, eta hortik aurrera ikusiko du. Figura hori, Marcos, akaso guretzat ez, baino, Argentinar gizartearentzat ezaguna izango den figura bat dela uste duzu, edo baliteke norbait berriagoa, pixkat peronismoaren irudi ez hain garbi horrekin, ze hori esan beharra dago, pixka bat hautsiko duen figura berriago bat izan daitekela uste duzu? Nik uste dut berria izan barko zala, zuk esan duzun moduan, orain dauden figurak agian ez daude hain garbi, ez dira hain garbiak, orduan nik uste dut horrekin amaitu behar dugu, ze jendeak horregaitik bozkatu zuen Milei, no? Orduan, orain aurkitu behar dugu figura hori. Zikin ez dau figura bat, eta
Eta, bueno, zakit, aurrera egin, baina niko orain ez dut ikusten. Eta... Baina, bueno, ojalá gertzea, no? Baina oraindik ez dut ikusten. Marcos Zedin, Buenos Airesen goizeko ordu txikiak dira, mila esker gaur ere gurekin Argentinako egoera politikoa kasu honetan, bestetan sozialagoa edo bestelako ekartzeagatik, uste dute urrengoan garenean, hilabete barru ziurrenik, bestelako giro batean ariko garela, ze euskal giroan ariko zara, Peio reparaz bertan izango da, eta akasoarekin egoteko aukerari izango duzu, beraz, lehenago ez bada, akaso emango digulako Argentinak aitzakiren bat, urriaren 12-13 inguru horietan berriz ere bat egingo dugu. Bai, ojalá, baina, bueno, izango da euskal astea hemen, eta oso izango da urtero lez, así que, bueno, hori gogoarekin. Zoragarri, Marcos, mila esker besarka handi bat Buenos Airesera. Bai, agur. ¿Cuántos días, cuántas nueces, 20 años separados no lograron apagar ese amor, ese amor, ese amor? Koti musikariaren nueces, intxaurrak, kantu honekin egin ditugu azken minutuak eta poliki zuek agurtzeko ordu ere iristen ari zaigu, baina baliatuko dugu, nola baita itzakia, hemen Buenos Aires giroan jarraitzeko, oso bestelako giro musikal batekin. Zein dago, Juri? Bani. Ui, a ver. Argentinarretik du zerbait. Zehazki zenbat. Me empieza a molestar que haga frío en la ciudad. No paro de apagar. Ui, zuk badakizu jana? Nati da. Nati Pelusoren Buenos Aires kantuarekin, urrengo 2 minutuak, gu agurtzen garen bitartean, Oiana eta kompainia. Datorren aster arte. Goire Zeizarandia, astelenen arte. Oiba. Asteburu dator. Astuta zinen dagoeneko, Astutan egoen, baina urrengo astea Otartekoa, Juri, otartekoak. Baina urrengo astea, urrengo astea Tolosan hasiko dugu eta Donostian bukatu, ze zinemaldia badator. Entzuleo, kondondo pasa asteburua, musu pila, eta hori, barkai guzue, ze lehenaldiak podcasta ezin izan dugu gaur estrenatu, gozat eta beste baluzatu gara, baina astelenean, espero dut, sin falta, entzungo dugula. Pablo Zurutu Zairastortzaren podcast berria. Izketan hasten gara eta gustora aritzen gara. Noski baiet. Entzuleok, musupila, zaindu. No me quiero levantar, suena el timbre y allá afuera está lloviendo. Me empieza a molestar que haga frío en la ciudad. No paro de apagar ese despertador. Cansada de esperar, fumando sola en el balcón, imaginando que alguien me viene a buscar. Apagué teléfono sin avisar. ¿Para qué voy a pedir perdón? Si al final todos buscamos escapar. Keep calm and bigarren kafea.